Kaixo, zer moduz? Kaixo aize ondotazu? Ondo, hementxe, beste behin ere, balean, zer moduz? Bantzerako, hementxe. Gu nahiko eskaz tonuagatik eta Gasteiz ere Eskaz dabil. eskaztxo dabil. Azken aldian, ez? Eskaz naranja, osea, eskaz limon. Oso eskaz baikorra iruditzen zait. Eskaz. Bai. Hoixe, aipatu gabe utzi nahi azken asteetan, egunetan errekale horre bizirik proiektua jasaten ari den jazarpen eta, bueno, jazarpena gutxi da, ez? Bai, egoera esango dugu. Bai. Eta ez da ere Gasteizko kaleetan azken denboraldi honetan ikusten ari garen indarkeria eta presentzia polizial guztia. Hori horrela, azteko, suabe azteko. Bai, hori, simaz, ez ditugula nahi, ez dugula jendea nahi gure espazioetan, eta gur, joateko. Bai, eta gure espazioak bizirik nahi ditugula. Noski. Argi eta garbi. Hori, errekare hor, kutxi, eta bar luze bat. Hori da. Hoixe, zer gehiago, maiatzean gaude, ja? Maiatzean gaude, ja. Beste espazio bat bizirik nahi duguna. Orain, uda dator, Euskal Udalekuetan ere ikusiko garela espero dugu. Bai. Bueno, gu ja, ni ja... Zu gaztea, udalekoa. Gaztea. Hoixe, Euskal Udalekuetan izena emateko ere oraindik irekita dago... Izen ematea, hoixe. Eta hori, gure entzuleak animatzen baldin badire, oso gustura hartuko ditugu bertan. Gure entzuleak edo euren seme alaba, iloba, auzokide, lenguzin eta bar luze bat. Hoixe. Eta, bueno... Piskat gauza pozgarriagoak esaten astera guazen Laura. Hori da. Ze badago gauza bat gertatzen ari dena, gertatuko dena. Eta zer da? Zer da? Aleak, 500 ale, egingo dituela, Laizter. 500 ale, guk noiz baita egingo ditugu 500. programa. Joder. Espero dut ez, bestela, ja. 500 ale, 500 alea argitaratuko da Laizter, aurki. Eta hori, zorionak, no? Bai, zorionak alea, buxu bat. 500 kandelako tarta bat, no sé. Alea maite zaitu. Eta hori esan da. Guzti honekin, hau ez den beste gauza batzu buruz hitz egitera dator gurekin gaur. Itziarrekalde. Pausa hau. Tentsioa eman nahi nion asuntoari. Kontaketan aritzen zabiltza ez da. Bai, hoixe. Kaixo Itziar, aixo. Apa Itziar, zer modu zaude? Ondo, derto. Bueno, ongi etorri, baleara. Bai. Eskerrik asko. A ver, ondo jartzen dute. Bai, oso listo. Ondo. Bai. Primera. Bueno, mendaukagu Itziarrekalde. Uzarraga. Itziarrekalde Uzarraga. Bai. Garrantzitsua, bigarren abizena ere. Ipuin kontalaria, aktorea, idazlea eta bermeotar Gasteiztartua. Bai. Ezta? Hola, beste gauza batzuen artean. Beste gauza batzuen artean, ze denpora mondozte gauza asko itzeko. Denpora izan dotelakon. Oso, no? Eta Euskaltzaindian ibilitakoa ere bazara. Bai, hasikerakoak gainera. Bueno, ez Euskaltzaindiaren hasieran, ze Euskaltzaindia 1900 eta 16an sortu zen, gero gerra ostian horregontzan, 60garren hamarkada arte, 78an berriro ofizialdu intzan, eta 1900 eta 1979an Gasteizkoa zabaldu zen, eta nik zabaldu nagoen. Gasteizko ordezkaritza. Bueno. Zer deritxo zue? Zer da? Lehenengo bai euskarari izan zen aurretik Euskal Herria osoan,
Eta gero ni espedientatu izan nintzen unibertsitatean, eta nobio berria, eta Gasteizera etorri ginen, Arabara etorri ginen espedizioan. Eta arrezkero hemen hau. Geratu zinen? Bueno, geratu, junde etorri, baina geratu bizitzen, bai. Oso ondo. Bueno, ongi etorri Itziar. Bai. Beti, hasteko, beti egiten diegu galdera bat gure gonbidatuei. Venga, bota. Eta, bada, zergatik uste duzu ekarri zaitugula? Ba, idearik ez. Pentsatzen dute batetik aleak idena izelakon. Noiz behinka Anakosek deitzen hau zutabetxoa idazteko. Eta, ba, ez daitz. Idearik ez. Ba, daukazu zer kontatu. Bueno, eta notako, zer kontatu. Denpora eta konpainia honean egon ezkero, danotako zer kontatu, edo zer imaginatu, edo zer inventatu, ez da. Kontatzea da kontua, ez da. Horea, kontari. Zuk esango diguzu. Bai. Horixe, aipatzen aritu gara, ez? Bueno, beste gauza askoren artean, bazarela kontalaria, aktorea, ez? Edo badaukazula lotura nahiko estua kontalaritzaren zera honekin. Nondi datorkizu grin hori? Non sortzen da, nola sortzen da hori? Bueno, ni hasikeran antzerki gila, ez da? Edo estena gila, bezango nuke, orokorrian, naizela. Bueno, txikitatik, monjadan kolegizioan egon nintzenien be, antzerkia egiten hauen. Gero Bilboko Deustuko unibertsitatean egon nintzenean be, borrez talde bat sortu zen, horra eginen antzerkia ikasten pixka bat, gero hemen espedizioan etorri nintzen, eta umiak izan itun, eta Euskaltzaindia ere zabaldu, ordezkaritza eta gauza pilo bat, eta orduan antzerkia galduta, astute, hauen, ez galdute, ze antzerkira joaten nintzen, garai hartako printzipal antzokian eta antzokizarean izugarrizko orain batzutan ere, baina lehen Feliz Petit zegoen hor zuzendaria, eta hona etortzen ziren garaikideenak printzipalera, eta, ordune berriro akordatu nintzen, antzerkian ibiltzen nintzela, eta antzerkia gustoa nuela, baina ezin. Baina alako batean, pantanoan nengoela umiekin, eta nire lagunen umiekin bebai, periodikoa zabaldu, lehenengo pentsaten, iraila zan, eta zer ingota urten, beti euskararekin, eta kontu horrekin, ikastaroak egiten, eta bat ezan, zu euskaltzaina izango zara, edo zara izango, ez zara izango, gogorik ere ez. Orduan, listo, euskararena alde batera utzi, eta zer ingo zu, orduan, pentsatu nuen argazki tailerrak, makarame, dantza, segizer, halako batean, periodikoa zabalduta, taller dertez eszénikaseko ikastaroak zabali, matrikula zabali. Bala, ostra, ikusiko dut umiekin zelan konpontzen naizen, eta apuntatuko naiz. Eta apuntatu nintzen, berriro giarra hartzeko, baina besterik ez, pentsatu barik dedikatuko nintzela ni honetara eta ezer. Eta jazta, berriro birusa sartu zen, eta, klaro, urte batzutan, omiek azitzeko eta gauza biak ustartzen ditun, ikasi gehien bat, ikasi, eta gero antzerkia egiten hasi nintzen. Eta umiak ez nituenean, joaten ginen, Parisera, Bestera, Bruselas, ez dakinora, ez dakize zuzendari interesgarria zala, eta haiekin lan egitera. Eta horrela nengoela, atera zen, atoren sindikatutik edo, nahi goratzen ondo hori, kontalaritzari buruzko ikastaro bat, udako ikastaro bat. Eta apuntatu nintzen. Eta hor konturatu nintzen, kontalaritzak nolakoa zen, ze sakontasuna zuen, eta orduan inoenera ignorantzian, oraindik ignorantzian jarraitzen dut gauza askotan, baina pentsatu nuen, aktore ona izateko teknika hauek ikasi behar ditut nik. Eta orduan hasi nintzen, irakurtzen, nire
topatzen hauen guztia, eta emetik zebiltzaten kontalarik gutxi ziren jarraitzen. Eta eureri galdetzen, eta ez dakiz zer. Eta hortik, hasi zen. Aleko batean, Mairulegorretako jaietan parte hartu nuen, taen ginela, taeko ikaskide batek esan zidan kopegikoa zan, eta esan zidan, zu euskaltzaindian zaudela, seguro dakizkizula, mariri buruzkoak eta ez dakiz zer, eta bestiak, eta hauan kobazuloan kontatzeko eta hori. Eta orduan baiizkoa eman nuen, antzeuden txalapartari batzuk, esan nien laguntzeko, egin nuen, eta handik antzeuden hainbat programatzaile, kasualidades, euren familikin eta esaten ziaten, bueno, etorri geure ez dakin ora, ez dakit zer, ez dakit honetaz ezer. Eta orduan egon nintzen 2 edo 3 urte hor arakatzen, eta ez dakit zer, eta horrela zin nintzen. Hori izango zen, Laro eta pasan mendean. Hortik hasi zan. Geure aitak esaten zuen, garai bateko kontua kontatzen zituen, esaten zuen, duela 1 urte. Bueno, baina oraindikan hortan nago, ikasten, eta esan, antzerkilaria, performerra, bestelako gauzak estenan egiten ditut, kontalaria naizen aldetik. Osea, kontalaria izateak, niretzako estenikoaren oinarrizkoa da, agian klaun eta dantzarekin batera, osea, movimentua eta bilustasun hori daramalakon, eta hori da amandrea. Esateko, kontalaritza niretzako da estenaren amandrea. Oso zaila da, Orduan, esan daiteke ez, nolabait, bazenukala lan erdi normatibo batez, euskaltzaindian edo. Era bat normatiboa. Eta, bueno, bai, eta utzi zenuela lan hori, ez? Bai, era bat. Estenara dedikatzeko, ez? Hori apustu handi bat da. Bai, umeak izateare bai, ama izateare bai. Hori ere, horrela da. Bermeotik Gasteizera etortzeare bai. Bueno, hain malekutatik pasatu. Baina, bai, apostu bat, eta jarraitzeare apostu bat, noski. Eta hori gainera, hain ibilbide luzea... Ama monoparentala izateak, badaude horregaso batzuk, ez da? Baten bat, bai. Gutxi batzuk. Joder. Orduan eskertiarra. Gaur egun hori. Euskalduna. Hoxe, orduan, ikusten dugu ez, dezakegu egian kontalaritzari edo lotuta, baina nahiko anitza izan dela zure, edo izaten ari dela zure ibilbidea. Hoxe, orain dikan bizirin hau eta. Eta espero dezagun urte askoan egongo zarela. Bueno, gehiagi ere, ez daukat horren beste diru. Gehiagi luzatu gabe, baina, bueno. Hoxe, karriko dut, mendaukagun galderetako bat, ze orain eskuartean daukazun proiektuetako bat, bada kontalaritza eskolarena, ez? Bai. Zer moduz, ari zaizue funtzionatzen hori, ni egon nintzen aurreko batean Amaia Elizagoien eta entzuten. Eta Ixiar. Ixiar hori da, bai. Eta, hoxe, pixka bat, kontatuko diguzu zer moduz datorren belaunaldi berria, o kontalari belaunaldi berria? Bueno, Amaia ya ez da berria. Amaia ez, desde luego, baina, kontalaritza eskolako... Bueno, oso ondo. Arazoa ez dago artean edo artistengan, arazoa dago gero nola hori plazaratu eta nola saldu, hor dago arazoa, ondi aurren budu badago, tutu bat. Eta, lehenengo gauza, kontalaritza ez dala existitzen orokorrean, beste arteetan ere ez, osea, arte estenikoetan ere, askok ez dute aintzat hartzen kontalaritza. Gehiago esango nuke. Normalean, jendeak edo gizarteak edo dena delakoak kultura barne, ez dakite zer den kontalaritza. Gehiago esateko, kontalari askok ere ez dakite zer den kontalaritza. Orduan, oso zaila da. Badauzkagu pertsonak oso kontalari oso onak, eta gaztea direnak, eta bikainak izango direla. Jarraitzen badute Amaia Elizagoien, adibidez, ez?
Amaia Leizagoien da eszenikoa, Amaia Leizagoien bertsolaria da, antzerkilaria da, kontalaria da, musikaria da. Diot, bada, artista erabatekoa, ez da. Eta halakoak baditugu, formakuntza izugarriarekin, eta lan handia egiten dutela. Haneke bara, eredu ere bai. Por cierto, Leioako ferian, lehenengo saria jaso dute euren kaleko antzerkiarekin, asteburu honetan. Zorionak, Ane. Zorionak. Haneke bara. Bai, eta oso langileak. Eta gainera, arakatzeko eta ikartzeko eta lan egiteko modukoak. Eskolan, nik esango nuke, begira, lehenengo urtean, 32 ikasle sartu ziren, 77 eskatuta, begira nola dagoen eskaera eta nola dagoen beharra. Eta jarraitzen dugu, 3 urtekoa formazioa da. Eta nik uste datorren urtean, 14, ja, artistak. Ez artista onak ateago direla. Ez da gutxi. Ostra, bada, Bai. Bai. Badira onak, Claro, bai, eta... Bentajarekin jokatzen dugu, ja, baziren, bazuten materia on bat. Bai. Eta besteak ere bai, baina eskola guztietan, arte eskoletan bezala, edo bestelako eskoletan bezala, danak ez dira horretara dedikatzen ofizioz. Batzuk dira, ikartzen dutena, bestea formaziorako dedikatuko dira, aterako dira, eta batzuk arte eszenikotara joko dute, eta beste batzuk, agian, formakuntzarako ere beharko dugu jentia, eta ikartzeko ere bai. Bai. Eta hortaz aparte Itziar, zertan zabiltza orain? Ze proiektu daukazu eskuartean? Bueno, a ver, zertan abilen. A ver. Bueno, pelikula batean rodaje egingo dut, ekainaren bukaeran, Burgos aldian, Belgikatik ekoiztutako pelikula batean. Gero, nere badauzkat 2 lan performatikoak, laster eramango dala Valentziara, eta orain duela gutxi egon Kadizen, eta gero Huelbara noa horrekin, hemetik ere egiten dudan, hori. Eta gero ekainan aurkeztuko den kontalaitza espektakuloa Josune García Bikuñarena etorri, ederra izango da, oso ederra. Azkenengo ikutuak ematen ari gara, orduan zuzentzen ari naiz lan hori. Eta hori noiz izango da, esan duzu? Ekainaren... ama. 16an, astelena da. Ez que ez daukagu hemen telefono... Hortik... esango digute. Ekainaren 2. 16... Ekainaren... Astelenean. 15 astelena. Hori da, hor. 15 Arkabian, iluntzeko ja udanez, arratzaldeko 8:00. Vale. Horrekin ere banabil, eta gauza batzuk idazten ere bai. Bueno. Gauza gutxi aukeran, ez? Jesus. Desde luego. Eta ama zaintzen. Ama zaintzen ere bai. Bai, 102 urteko ama dakot. 102 urteko ama. Bai. Horregatik esan zuten lehen, igual, urte askotarako esan duzunien, esan dut, bueno, ez horren beste. Pentsatu dut, ez? 102. Bai. Bizitza asko dira, Bai. Eta, Itziar, zuri, nabaritzen da hor pasioa, ez? Kontalaritza aipatzen dugunean, baina zer ematen dizu historia kontatzeak? Historia kontatzeak baino gehiago ematen dit jendearekiko lotura hori bapatean sortzen dena grekoek katarsia deitzen zioten horri, ezta? Bat egiten zarenean bestekin eta hor zerbait gertatzen da oso potentia da, energia izugarria. Zu bilusten zara eta bat egiten duzu bestekin eta bestek ere zurekin. Eta nik nire, gure ikaslei esaten diet, historioak rezipiente besterik ez direla. Untzi bat dira.
Eta orduan hor barruan sartzen jugain bat gauzak. Batez ere transmititu kontatu nahi duguna. Baina kontatu ez kontatzearren, baizik eta transmititu eta partekatu nahi dugun hori, ezta? Eta gero hartzen du ipuinaren forma edo antzerkia edo performance batena edo beste gauza batena, ezta? Baina historia topat batez ere, ni begira historia baino espetakulotaz hitz egingo nuke, osotasun batean, eta ni espetakuloak egiteko beti hasten naiz ez dakidan zerbaitetaz. Edo momentu vital horretan, dudak sortzen dizkin gai baten inguruan, ezta? Eta hortik hasten naiz lan egiten. Eta hortik hasten naiz gaia topatzen. Edo idazten, edo ipuinak ipuinen bila nabil, edo materialaren bila nabil hori egiteko. Eta gero hori horrekin lan egitea hainbat denporan. Neri prozesua gustatzen zaipilo batetik, eta ez historia bera, baizik eta prozesu osoa, eta gero hor daukasun ikara, daukasun hauskortasuna guzti hori, zirrarra hori, eta zirrarra horretatik amildegira zure burua botatzen duzunean, eta badakizu gainera gezurretakoa dela, porque bestela ez dakit, hori gustatzen zait, vertigori, ez da. Así que batorri eskolara, apuntatu zaitezte. Eta gogoratzen duzu, ipuin bat edo historio bat edo espektakulo bat, ez dakit, kontatu zenuen lehen aldia? Bueno, hori, kontatu nuen lehenengo aldia izan zen, Mariulegorretan kontatu nuena. Eta uste dut asmatu nuela, momentu hortan, Gorbeialdeko paisaiak hartuta, pixka bat, eta non zegoen Batzajaun, Mari, ez dakiz zer, eta pixka bat, claro, bai, uste, asmatu nuela. Ez nire horatzen. Baina bai zertaz ari zan, eta gainera nola erabiltzen dituen itzalak, antzeuden itzalak. Claro, oso ausartan nintzen orduan, ez nekien zer zan kontalaritza. Eta eta gainera txalaparterik ere egiten zer egingo nun, eta horre aritu ginen performance bat egiten. Mairun, bai. Zelako lehenengo aldia, Bai. Desde luego. Eta gero, nire lehenengo espetakuloa ja, urte batzu pasatu ziren, 3 edo 4 urte, izan zen, gizakia ez da tabakos bakarrik hiltzen. Eta, bai, ni erretzailea morratua nintzen, eta ja zizan kontua, erabat debekatuta ez dakit ez naiz goratzen zegoen ala ez, baina bai leku eszenikotan bai. Eta ordun, nik esaten hon, zarraskiak, gerrak, intolerantzia, eta bestelako gauzak ziela jendeak erailtzen zituenak, ez da. Eta, claro, tabakoa edo ez tabakoa, eta orduan zegoen eztabaidari lotuta, orduan hartu nituen horiek atxakiaz hitz egiteko hainbat gauzetaz. Bakardadea, adibidez. Hola. Ze guapoa. Ja. Eta hori badakizu noiz izan zen, gogoratzen duzu? Ez. Bueno, hor. 82an. Bueno, claro, es que zelako gente kartzen zuien. O sea, ya beste perspektiba batean. Bueno, danetik ekarri dugu, ez? Bai, baino... Dinot, arkeologia egiteko gaude. Bueno, ni, o sea, banaiz garaikidea, Ze bizitinago eta hemenago. Baina, hor badao, arakatzeko. Ez baino diot, seguro... garaikidea dela obra bera ere, diosunagatik gaurkotasuna izango duela
30 Bueno, gehiago esango izut, gure Arkabiara, ja bigarren urtea da egiten ari garena kontalaritza espektakuluenak, eta etorri dira batzuk ipuin klasikoak edo tradizionala kontatzen dituztenak, eta bat ere Alberto Sebastian da ikertzaile oso zintzoa eta argia ipuin klasikoetan eta bar, eta karri zituen 1700 eta ez dakiz zenbateko ipuinak, eta oso gaurkoak ziren. Ipuinak beti dira gaurkoak, ipuin klasikoak. Ze beti bizitza eta gizartea kontatzen dute. Eta ez gara aldatzen esaten dute, ez da gure teknologian asko avantzatu dugu, baina gure murmuiak ez dira aldatu horren beste, ez da. Zorionez, edo zoritxarrez. Bueno, horreka bilatu behar, ez da. Kontalaritzara itzulita edo joan da, ez dakit oso ondo, niri iruditzen zait orokorrean kontalaritzaz gabiltzanean, lotzen dugula batez ere, ipuinen edo istorioen kontatze hori aurrei egiten zaien zerbait. Hori da Disneyen garaitik aurrera. Igual baita hasi ziren Grimm, nanaiak, edo ez dakit zer eskolatan, eskolak religiosoak ziren, protestantiak eta besteak, euren ez dakit zer, ideologia sartzeko, ez da. Baina gero ere, ideologia sartzeko, eumientzako bihurtu zuten gehiago Disney garaian, eta hori izan zen elbun, ez da. Eta ordune Perrol, Green eta guzti horiek, Europa mailan. Ezagutzen ditugun jasotzaileek eta hori dana, berak hartu zituen eta egin zuen guztia, eta fama handia izan zuen, estudio oso onak zituen, eta orain ere, badaude, ez da horre emozioi buruzko, ez dakize perbertzioak ez da umei zartzen zaienak, eta umei, eta zitzailei, okerrena. Eta... Bai. Eta, baina, ipuinak beti kontatu izan dira, beti, normalean, eta milaka urteka kontatzen ziren, orokorrean eta nagusientzako ziren. Umia tartean zeuden, eta gero nagusiek errepikatzen zieten umei. Baina, ez ziren umientzako. Esate baterako, zehozer esatearren, zirenitak, ez da? Zirenitak, erabat maitasuna lortzeko, bere izaerari euko egiten dio. Erabat. Erabat. Osea, oinak dauzka eta oinekin kriston arazoak ditu. Mina, ezin da bizi horrela, eta alaz eta guztiz hortan dabilen. Ez dakit Zenizientaren aizpak, oinak mozten dituzte, gauza horiek, eta gero beira ze polita, txerrikumenak, otsoak jan egiten ditu, txerria normala den bezala. Ez badituzu etxeak, babeslekuak ganoraz egiten jan egingo zaitu. Eta orain ez da, dena nola esan ez dakit nor Otsoa, Benito Otsoa, eta hori ez, laguna garela. Eta hori ere ideologikoa da, ze azkenean aurrei usten diegu tresnik gabe babesteko, eta batez ere alarma ez dute jartzen. Edozein gauza egiten dutela ere, edo jasatzen dugula ere, ez da ezer gertatzen. Ez dago gaiztorik. Ez da existitzen gaiztorik. Ogroak, mamuak, otsoak... Egon behar dute gainera, ez? Claro. Bestela... Ez dute jakingo etxaia ditugun, edo zeintzut diren gure etxaiak. Bai. Beti izan da ideologikoa, Ez hori argi eta garbi. Begira, inoiz galdetzen diatenean ez da zer, baina zuk, bueno, nahiago dut nik nire ideologia sartzea besteena jasatzea, baino. Eta punto. Eta horrela da. Eta, hala ere, hor, egia da, mazuk diozun,
ibilbide hontan eman zaio edo Disneyk eman dio eta gero gaur egungo pedagogiak edo... Eta feminismoak ere, batzutan, ez feminismoak, feminismotik, edo, halako feminismo batzuetatik, ipuin klasikoetan gizonezkoak agertzen diren arketipoak emakumezkoei ematen die arketipoa aldatu gabe. Orduan, generoa aldatuta eta arketipoa espada aldatzen, arketipoa da izaera. Espada aldatzen, emakumeak ere, dino printzesak izango dira, errukabeak, ez dute sentimenturik izango, beti garaileak ateratzeko grina izango dute, ez dugu ezer irabazten horrekin. Bai, ez dugula aldatzen mezua, bakarrik aldatzen dugula interesatzen zaigun detaietxo hori. Claro, arketipoak aldatu behar ditugu, bai, generoaren paradigma ere aldatzen ari gara, baina generoaren paradigmarekin batera ez goaz arketipoak aldatzen. Orduan, beti maskulinotasunaren itxura duen, baina maskulinotasunaren itxura duen, edo emakumezkoen, ez da orokortzen ez da paradigma aldatzen, ez? Eta ipuinekin kontu handia izan behar dugu, umiegi gainera ipuinek badute bidai emozional bat, eta horren bidez gauza asko sartzen dira, Eta kontu handia izan behar dugu horrekin. Claro. Eta, ematen den kontestualizazio edo ematen den ez dakite ipuinak umeentzako diren paradigma hortan, ematen dugu helduok konplexuagoa garela eta gu ja filosofia, literatura, beste gauza konplexuagoak azaleskoak, Bai, ditugula, ez? Baina zure ustez zergatik ematen da infantilizazio hori, ez? Errezagoa dalakon ideologia sartzea haurtzarotik eta pedagogia bezala. Dinoz badaude, pedagogia beti da ideologikoa ere. Dinoz esaten duzu orain ere, guazen, Freinet, Piaget, edo lakoak ere, nahi zuten, edo ezelan zan italiana hori Montessorik eta danak, umiak modu batekoak izatea, heldu alako helduak sortzeko edo gizartaratzeko izaten da pedagogia. Orduan, dana da bat. Eta erabiltzen da, horretarako. Bai. Eta diot, nolabait... Eziketan, Hori da. Bai. Baina nolabait helduoi ukatzen zaigu historio... Ez, behin haurtzaroa pasata, ematen du ja historioak ez direla... Bueno, ukatu ez, gu hor gaude eta inork ez gaitu kontratatzen. Ez, bai. Guk aldarrikatzen dugu, eta ni denpora guztian aldarrikatuko dut, denpora luze honetan, gure ofizioa ez dala umientzako bakarrik. Batez ere. Dala helduentzako. Vale, eta pixkate aritu garela historio motez, arketipoak ez dakiz zer, zuretzat, historio batek zer behar du ona izateko? Bidai emozional bat izan. Beti, normalian, hor badago, lan asko egin dira horretaz, eta beti gabezia batetik hasten da, eta alde horretatik aurrekora bueltatuta, umientzako zergetagatik da ona bidai emozionalak egiten direlako. Nezate baterako umiek dana sentitzen dute gu bezala, gu batzuk ditugu gauza batzu sentitzen, gaude... Baina bai, sentimentu, emozio guztiak dauzkate de fabrika, baina ez dakite izendatzen. Orduan, normalean gabezia batetik hasten da, eroia, vamos a ponerle, gabezia batetik hasten da, eta hortik abiatzen da gauza berriak egitera, edo osatzeko falta zaiona. Bide bat egiten du, bide horretan laguntzaileak topatzen ditu, etzaileak ere bai, eta orduan dana gaindituta lortuko du, bila joan dana, edo beste gauza bat berantzako hobeagoa dela. Hori ikusi behar du.
Edo gutxienez jakin hori eduki behar duela, gero helduentzako kontatzen dugunean, agian ja aldugu horri nabajazoa eman eta kendu. Zer behar du? Hori, batez ere. Bai. Eta gero sinesgarritasuna, osea, jarri behar da historia bera, iraganean, oraingoan eta gerokoan. Eta pentsatzen dugunean balio duela, horrek esan nahi du unibertsala dela, eta beti balioko du. Vale. Gustatu zait hori. Bai. Bai. Vale, eta historia hon batek behar du hori, eta kontalari hon batek zer behar du? Arreta ondia. Arreta landu behar du, eta isiltasuna ere bai. Ze, kontalari bat, gure ofizioa ondo betetzen bada, egu gara zagusarrak modukoak. Hau da, emetitu egiten dugu, jotzen du bestengan, etortzen zaigu, eta orduan dakigu non gauden, edo zertaz ari garen. Orduan gure ofizioan, kontalaritza ekimenean, bertan, oso zirkularra da. Orduan denbora guztian egon behar gara hortan. Zer behar du? Hori behar du. Batez ere. Vale. Batez ere. Eta zeo zer esateko. Baina... Karo, bai, ez da du zer esateko. Baina batez ere, oso entrenatuta izan behar du arreta, eta isiltasuna. Bueno, Oteizak esaten zuen, urtzunea, eta musikarik ere esaten dute isiltasuna, ez da? Bai. Azten zaigu askotan. Bai. Eta publikoa, ez dakit, zuk nabaritzen duzu aldaketa publikoarengan edo ez dakit ematen du gaur egun TikTok edo sare sozialekin batzutan Ez. Ez, gainera gazte jentia nola espero duen ez dakit zer. Eta joaten diren, bueno, eta gero harrituta geratzen dira asko, ez da. Ikusten dutenarekin. Zuek nola sentitu zenuten? Normalean ikusi dituzu alako espektakuluak? Kontalaritzaren espektakuluak? Nik nahiko gutxi ikusi ditut, edo nahiko gutxitan egon naiz. Baina bai dauka sentsazioa orokorrean guztietatik atera naizela sentsazio oso onarekin. Eta ez bereziki joan naizelako esperantza basuekin edo, baina da, zuk esan duzun bidaia emozionalarena edo, konektatzen duzula zerbaitekin, bai. Antzerkian ere gertatzen zaite, bai. Baina da zerbait, bapateko otasunak beste gauza batzuekin ez dut konektatzen berdin, ez? Harrapatzen hau beste modu batean. Egon naiteke etxean film bat ikusten eta hartzen dut mugikorra edo nago beste gauza batzuetan eta horrek harrapatzen hau. Bai, baina bakizu zer gertatzen da ere, zer gertatu beharko litzateke. Gutxienez, gu ebokazioarekin lan egiten dugu, baina ez gure ebokazioarekin, baizik eta denon ebokazioarekin. Orduan, nola ez da euskagu tresnik eta ez da gertzen pelikuletan bezala, edo antzerkian askotan orain geroz eta biluziagoa da, baina ez daude elementurik ilustratzailea direnak. Orduan, entzule bakoitzak egin behar du bere lana. Orduan, nik esaten badut arbola badao. Bakoitzak pentsatuko du bere arbolean, ez? Baina irudikatu behar du bere arbola. Orduan, eskatzen du publiko aktibo bat ere. Baina, gero magia dauka, ondo egiten baduzu, eta jentea konturatu gabe sartzen da horretan, eta egiten du bere bidaia, ez da? Claro, ez daukazu jende pilo bat aurrean, bakoitza bere pelikularekin. Hori da. Ja, guaia da, Bai. Apuntatu zaitezte. Ez gineateke berezik itxarrak izango, ez? Zuk, Laura, niri gustatzen zaitere. Osa, kontalaria izan gabe ere ez, badago jende bat gaitasun berezia daukana
kontatzeko bere anekdota bat, ez? Kontatzeko, baina kontatzeko... Nola? Ez nola. Norekin, ez norekin, ze lehenengo enamoratu behar duzu bestea, zure historia entzuteko, bestela monologo bat da, hor zaudezu. Ez, baina badago jende bat harrapatzen zaituen, itxegiteko moduak, adirazteko moduak, harrapatzen zaitu. Hor dago gakoa. Harrapatze horretan. Apuntatuko. Claro, gure taller, ez eskolan baten bat badago, baina euki ditugu zinegileak, euki ditugu antzerkiko jentia, izan ditugu bestelako idazleak ere bai. Ez dugu jente desberdina, ikerlariak, bai. Taen ibili nintzen, txikitan, baina gero nire astuta eta beste gauza batzuetan, baina. Bueno, oraindik denbora duzu. Nik nahiko lan bertxoekin, también os digo. Bai, historia bueno, hauskotasuna da ere, a ber, hor gaude, Bai, antzeko. Lengusu propioa gara. Bai. Edo anai arrebak, edo arrebak bakarrik, edo aizpak, edo... Behar dena. Bai, eta orain lana aipatu dugula, edo aldaketa hauek, lehen aipatu dugu Euskaltzaindian ibiltzen zinela lehen, ez? Bai. Nola animatu zinen, esan duzu, erabakiak direla eta seme-alabak eukitzea bestela, edo beste hainbat gauza, baina nola animatu zinen, ez? Hori ustera eta antzerkian... Bueno, ni antzerkia egiten nuen, baina antzerkia egiten nuen 200 kilometrotara. Eta euskeraz, Euskal Herrian. Antzerkia egiten nuen, umean nituen, eta goizetan Euskaltzaindian duten nintzen, horregatik, nazioarteko nere emanaldi luzena izan zen, Burgosen edo Logroñon, edalako zen. Bueno, baina geroz eta gehiago deitzen zidaten antzerki egiteko, kanpotik. Eta, karo, ezin. Eta ordun, ja, helduzan momentu bat, nun, nere buruan, zegoen, umiak ja ez dira gozezilko, eta bata edo bestea. Ezin nahi zibili jolasean horren. Uko egiten nuenean beste gauza batzuz, antzerkia edo aztenikoi, buruzkoi, gaizki sentitzen nintzen. Baina Euskaltzaindia usteko ez nuen ikusten. Utzunerik, ez da. Eta orduan erabaki behar nuen, gauza bat edo bestea, bestela jolasean bezala sentitzen nintzen. Ez da antzerkiarekin. Zaude, baina zu ez ara antzerkilaria, benetazkoa, zara jartzen hor arriskoan. Euskal Herrikoak noakoa garen, ez? Ja. Eta orduan, gainera, ez nintzen umea. Eta negatu egiten nintzen pilo bat. Goratzen naiz, monologoak sartu zirenean eta dirua bergendun etxean. Eta, klaro, ipuinak eta bestea ezan horren beste saltzen, baina monologoak parra-parra tabernetatik. Eta ni gauean, ez dakit, Elgoibarko taberna batean egonda, Moskor guztiekin. Eta gero, etxera etorri, gaueko ordu batetan, goizeko 7:00 altzau, ezin zan. Ez da eramangarria. Eta orduan erabaki bat hartu behartzen, eta zer egin, soldata finko, nahiko txukuna, ordutegi ona, ez dakit zer, edo morte. Eta muerte. Eta susto utzi nuen, eta muertera joan nintzen zuzenian. Ekonomikoki bintzat. Bueno, amaitzen hasiko gara, agian, eta pasako gara patatometrora, Laura. Bai, igual hau bukatzeko? Bale, goaz pixkat. Bale. Zein izan da, zure ibilbide maravilloso hontan, ikasitako gauzarik garrantzitsuena? Dena ikasteko daukadala. Humiltasuna? Ez da, humiltasuna. Momentu batetik bestera desberdina naiz. Etapa baten, pixka bate komodo sentitzen naiz denean, konturatu orduko beste batean hau. Orduan,
dena ikasi behar dut. Eta inguruko jentia ere ezberdina da. Nik zuen gandik ere ikasi behar dut. A ber, oza, igual ez daukazu ezer interesanterik netzako. Igual. Seguro baiet. Baina bai, interesa, ez da? Interesa. Osea, beti egunean egon behar naizela, hori ikasi dut. Eta hori egiteko, beti adi egon behar naizela, eta beti daukadala dana ikasteko. Hora, arreta ipatu duzule, ez? Bai, hori, beti adi zer, ez da? Osan no. Hoxe, pasatuko gara patatometroa, ditzen diogu sekzio honi dela, bueno, neurtuko dugu zenbaterainoko zaren Osea, hemen sartzen dalen aipatu duzuen, sorpresasko galdera. Vale. Test bat da. Test moduko bada, bai. Eta badakigu hainbat urte daramatzazula Gasteizen, Gasteiz hartu peto-petoa. Baino, Gasteiz ez daratago ere, Araba badago. Araba existitzen da, ez dezaguna astu. Orduan, galderatxo batzu dira, olako test tonto bat, Bai. patatometro den izenekoa. Orduan, lehenengo galdera, Itziar, da. Noiz egon zara, azkeneko aldiz, Gasteiz ez den Arabako herri baten. Atzo opakuan. Beitu. Irabazten. Atzo eta haren egun, zapatu iganden eskola ematen opakuan. Irabazten hasi da, Bai. Bigarrena da, aukeratu behar duzu postre bat, azken buruko bat. Euskal pastela, pantxineta, garrotikoak edo goxua. Hombre, deiz eta beste bat gustukoa izan, goxua izango dut. Ez du balio, horrek ez du balio. Bueno, goxua. Tega, goxua. Irabaztera etorri da, full. Bale, orain, geografia testa dator. Hau ja ez da ondokedabako... Hau da ja beste gauza. Orduan, kokatu behar dituzu mapan. Neba da. Lehenengo, azteko, hor daukazu mapa, Itziar. Mesanza. Ui, burgelu jartzen. Bueno, mesanza da, ez da burgelu. Orduan gaizki egongo da. Arazotxo tekniko bat. Ez dakit, ez gainera ez dut. Hau zer da? Hau da Trebiñu. Hau da Trebiñu, hori bai. Eta hor gainean Gasteiz. Gasteiz dago? Hor, inguru horretan. Hemen, hau da Rioxa? Bai, hor behan. Rioxa? Arabar Rioxa? Jo, aunque sea jarri behar zen duten... Tituloa. Bai, eta hau... Mendialdea egongo da hemen, ez? Ja esan guk testago egingo bagenu nik tenkatuko nuke. Aitorpen bat. Bale, baina egia da gaizki dagoela, Osea, ez da mesantza aurkitu behar duguna da burgelu, porque gaizki egin dut. Burgelu hemen gertu da. Burgelu, bai. Oso gertu. Bai, jarriko dugu burgelu, gainera errazagoa. Burgelu. Ez da Gasteizko... El burgo. A ver, jarriko Las mocitas de Gauna, la flor del mundo. Ez da Mendoza eta inguru horretan. Mendoza eta inguru horretan. Bai, baina hau baldima da Gasteiz... Hor inguruan pixka beraxeago. Bai. Ba, igual, haulaxea, ez? Tongo esaten dute hortik, Ze tongo. A ver, pasatu. Epa, ondo, Itziar. Oso ondo. Urren. Bueno, ez te jarriko ditola, Ondo. Ez dute egingo trampa. Ja, barkatu. Aldatu dut nahi gabe beste dokumentu bat hau beharrean, baina urrengo biak ja ondo daude, bale? Barkatu. Bueno. Urrengo da gamiz. Gamiz. Gauna. Gamiz, gauna. Ez gauna da iruraitzek. Iruraiz gauna gamiz, baina hor ez dago, hortik inguruan, elgearen inguru hortan. Baina ez badakit nondan, baina ez dakit kokatzen. Ez eske gainera Itziar, honezkero ni ja desheredating people. Hor inguruan, ez? Hala. A ver, pasa. Epa!
Burgelu ondoan? Bai, oso gertu daude. Eta Eta azkena, txintxetru. txintxetru ni puñetera. Honik Laura eri grazia egiten Barkatu, zion. Txintxetru Txintxetru. jantzea. Ez que nire, hau, txintxetrutik batek entzuten magaitu, nire etxean esaten zen pikutara bidaltzeko baten bat, txintxetrura bidaltzen zuten. Bueno, ez dakit ez naiz, joder, zer egingo dut. Txintxetru, kuadrilla igualean dago, Oso urrun ez gara, Juan. Arabako lautan geratu gara, ze, bueno, patata badator eta... Txintxetru. Korondaren... Venga. Claro, eske hau... Ja. Aus. Bestea. Anda, cuidaos. Ja. Wow! Bikaina! Oso gertu daude. Gamis eta txintxetru. Pixka bat esan diazu hola, Pixka bat. Ja, eske mesantza hasieran jarri duguna Trebiñuko herria da. Baina konfundituz Bueno, naiz. menik egoaldean jarriko nun, mesantza. Bueno, urrengo galdera, claro, hau. Zein izan da, jaso duzun, ze ondo hitz egiten dezun euskeraz, arabarra izateko, originalena. Hau, gure... Claro, eske, ez da gauza era, bermeotar... Epa! Baina arazo hori dakote bermeonik, Ni bermeora juten, bueno, nik ez Gernikatik, ja, sartzen naizenian bermeorantz, hor, mundaka, azten naiz ja beste azentu bat egaz berbaitzen. Eta juten nahi bermiora, eta azten nahi eurekaz, enai egoten normalien, behitu, Enai egoten normalien bermion, orain gizo, pixkat gizo joten nahi, baina ez horren beste. Eta beti esaten dozti, zu ja zara inoiz izango bermiotarra. Ezu hitzen euskera bermiokulez. Eta neu horre biltzen naiz, kauen aletxe. Oseak, entzuten dut alderantziz. Karo, zu ja arabartuta zauzelez. Claro, zuzara hemenangoa eta han hemengoa, ez? Bueno, hemengoa naiz. Baina hangoak espentza, Oiek ja kentzen dizute karneta segituen, Bai. Nire liburua, aurkestera joan nintzenean, dena pasatu behar izan nuen bermeotarrez, bertan irakurtzeko eta dana egiteko, Bestela, ez ninduten onartzen. Karnetak endu barzizuten. Bai, eta arabarra izateko ze ondo hitzen hauen euskera. Bueno, ni bezdozti esan, baina bai, nere semene aita esan koierritarra, zehamakoa, eta ordun beti biligara euskalkiekin eta hola nastuta, Eta ez dozti holan, berezirik. Agian, aiei, galdetuko diete nongoa diren euren gurasoak. Bai. Eta gero ja bermiotarra, eta hor lasaituko dira. Ez, nik beti esaten dute bengoa naizela, hemen hauenean, Zute bestut besterik esaten, eta bermeokoa naizela, Espentsatu. Publikoa badakizu entzuten. Bai. Eta gero jarri behar dudanean idatzita, orduan jartzen dut. Bermeoko gazteiztarra edo gazteizko bermeotarra segun balantza. Sedukzioan oruntza, Egun horren arabera. Claro, egia da publikoa eta sedukzioa hor garrantzitsua dela, eta jakin bar da, esan diguzulen, eske egia da. Eske perfektua. Vale, urrengoa. Zu ez, aize? Ari naiz, bale. Oso nerviosa jarri naiz horrekin, Ja. Oso ondo egin duzu, eta gainera, jakin duzu esaten, mapan kokatu dezarren ingurua. Jendeak ez du asmatu, bat eta nik ere ez nuke asmatuko. Nik ere... Bueno, hoxe, urrengo galdera, hau txorra da bada, araba erligio bat izango balitz. Bestela. Zure ustez, edo zuri nora gustatuko litzaizuke guk peregrinajea egitea, arabarrok. Pako aldera legaire. Pues listo? Ba, dukagu. Eta... Bueno, igual zelan da, leizera, bai. Vale. Bai, sedukzioa aprobetxatu, deitu bazaituztela galerri desberdinegatik.
Eta azken Itziar, zein da zure edari alkoholdun gogokoena? Ardo guztiak. Bueno, irabaztera etorri da, Nongoak bereziki? Errioxakoak. Eta txakolinaga... Arabar errioxakoak, diozue. Bai. Errioxa, bestea da, beste errioxa. Errioxa, ez da, arabar errioxa. Hori da, kontalaritzarekin, ipuin kontalaritza, edo hausko narratxa, ez du behar abizenik. Gu gara errioxa. Baina danak, Eta Bizkaiko txakolina. Noski. Claro. Nahaztea. Bihotz guztiak. Oso ondo Itziar. Emango diogu honi? Ditugu pare bat horrelako eta amaituko dugu. Vale. Orain prestatu dugun jolasa, Itziar da, guk emango dizugu esaldi baten hasiera, eta helburua da zuk amaitzea bururatzen zaizun. Baina rima gabe, ez da? Hori niretzat, lasai. Listo. Orduan, botako dizut esaldi bat, horrela random, eta zuk amaitu, bale? Bale. Hori, euskaldunok ez dugu onartzen, baina... Baina burugorra garela, bagara. Ados. Bale. Ni lehendakari izango banintz, debekatuko nuke? Intransigentzia. Eta sortzailea izatea? Hitza esaitateatzen. Sortzailea izatea da gizakiaren berezkotasuna. Beitu? Azken bat amaituko dugu. Eta azkena? Bazen behin? Bazen behin, bosgarren alea. Bosteungarren alea. Lehen ere esan dut bos, ez da? Jo, eske bosteun potoloa iruditzen zai. Bueno, bost badakit ez diela, baina... Bosteun. Asko da, Bost aldiz eun. Bai, hori da. Zure amaren zera? Bost aldiz? Adina. Bai. Bueno, pizka. Bi gehiago dauzka, bi, lau, sei, bi, 10 gehiago. Amak, izango litzateke. Bosteun eta 10. Bosteun da 10. Bueno, hori urrengo jabetean. Amaitzen jateko, Itziar, aipatu dizugulen ere, normalean, badaukago hemen karpeta bat, eta bertan itxasten ditugu gure gonbidatuek gomendatu edo aipatzen dizkiguten beraien erreferente arabarrak. Bai, daukagu azkena, Marian Gantzarain, etorri zen... Leire garai, eta ekarri bere ama jarri zuen eredu bezala, bueno, emakumeen pilotan... bere ama izateaz gain, Arabako edo federazio... Pilota federazioan lanean aritutakoa, eta, bueno, emakumeen pilotagatik lan handia egin duen persona bat. Hemen gure karpetara zuzenean. Eta, orain bukatzeko, agur esan baino lehen, zuk ze pertsonaia ekarriko zenuke gure karpetara? Jakin banu, badago emakume bat bego deitzen den, badakit bere deitura, baina ez nahi akordate. Oraintze bertan, eta da emakume okerraren aurkako... Bego Oleaga, karriko nuke. Eta hainbat movimentutan ibilitakoa, feminista, eta emakume goxua gainera. Oso ondo. Bikain, datorren saioan jarriko dugu hemen Bego Oleagaren argazkitxo bat. Por cierto, ya estrenatu dugu karpetako beste aldea, Epa! Bueno, listo Itziar, mila esker, hainbeste gauza kontatzeagatik. Oso divertigarri izan da. Oso gustora, nibentzat oso gustora egon naiz. Eta, horixe mila esker zuei, ikusle entzule maiteok. Eta ikusle entzule maiteok, datorren urtean Arabazan eskolan apuntatu zaitez. Hoixe! Eta txintxetru, gamiz, eta zein zen bestea?
deitu itziar. Ale, Agur. eskerrik asko.